gabe jendea txikikoa, dago Goretik, Endakaria, gau Kristina eta Karen, eta dago bere izebaldia eta ni, behasengo zinegotzia eta ama baita. Beren bizien normala dara, egiten dituztela gauzak gu bezala, eta beraien egunerokotasuna dara berdin-berdina, eta bandera hori, ezjakintasun hori, pertsonen ezjakintasuna hori moztu bat dara. Erakutsiz, beraien bizien normala dara, eta gauzak egiten dituztela, ondo edo askotan hobetuko. Coco, todo lo que es el mundo, para ir al taller sola. Salgo con mis amigas. Ni, hotel eta baten kapinean motik dira. Eta atelenean eta atela hori, hemen iketa da, aldia, gataie, eta nire gutxu unean, dago, lasai txiki, eta nire altu dira, txik, hau dira. Oko bideotan okolik eta maialen, txalaren